Rakel Arenazarekin egin dugu hitzordua, Raitz egitasmoa ezagutzeko. Bakarka hasi zuen musikabidea eta egun talde formatuan taularatzen da, Xalba eta Esti lagun. Abereek erantzungo balute izena darama argitaratu duen lehen lanak. Buruko antura bihotzeko aitzaki eskuetan ikara ta bi tripetan marejada mentala. Opa Rakel, Kaixo, txaldeon. txaldeon. Bueno, hemen elkartu gara argitaratu berri duzun, lehen diskoa hitz egiteko. Raitz izenean argitaratu duzu, zure izen artistikoa, eta Abereek erantzungo balute izena jarri diozu. Kokatu ezagun noiz hasten zara kantuak egiten, zure musika bidea abiatzeko. Bueno, lehenengo kantuak 2017an egin nituen, eta urte horretan bakarriko Betofest jaialdira gonbidatu ninduten, Pelaxen dei bat jaso nuen, eta bueno, kontzertu hori bakarka egin behar nuen, eta orduan abesti gehiago prestatu nituen. Eta hori izan zen nire lehenengo kontzertua, eta hortik aurrera, Koban taldea ere ezagutu nuen, eta hortxe nire lehenengo aurkezpena. Irakurri dut, akordeonista izan zarela zure bizitza osoan, hori izan dela zure instrumentu nagusia, baina zure sorkuntzak ez dira sortzen akordeonetik, ez? Irakurri dut, nonbait, hitzak direla, zuen kantuen lehen zutabe nagusia, behintzat lehen sortzen dena hitzak direla. Bai, azken finean, abesti hauen sorkuntza izaten da nire etxean normalean, zerbait bururatzen zait, bakardadearen eta maitasunaren eta norbere tokia topatzearen inguruko zerbait gertatzen zaidanean eta emozionalki ukitzen nauenean, hitz bat etortzen zait edo esaldi bat etortzen zait burura, eta hortik aurrera gitarrarekin eta akorde sinpleekin idazten hasten naiz, eta horrela sortzen dira, lehenengo hitzatik bukaera arte. Beraz, hitz bat edo esaldi bat, gabia puntua, eta gero musikarekin batera garatzen doa letra eta kantua, ez? Bai, eta in situ ateratzen zaizkit kantak, eta horrela gelditzen dira. Gero, Xalba eta Estirekin batera, kanta horiek musikatu ditugu, eta, ia guztietan estrukturak eta hitzak ez dira aldatu, baina igual batean bai, ez zuelako kuadratzen ezerrez, nire kantak ez daukate estruktura, estribillo, estrofa, estribillo, eta gure ustez horregatik hitzek daukate kantuen abiapuntua eta hortxe kokatzen dugu berezitasuna. Beraz, kantu batzuk sortu etxean, eta pentsatzen duzu kantu horiek jantzi behar zirela, eta banda osatzera erabakitzen duzu, eta hor bai sartzen dira Xalba gitarrarekin, eta Esti teklatuak eta sintetizadorekin, eta zu hautsarekin. Bai. Hori da Raitz taldearen zuzeneko eta diskonetako konposaketa, ez? Bai, hori da oraingo konposaketa. Hasieran, iaz ez, 2018an hasi ginenean, hasieran Xalbak bateria jo behar zuen, eta Estik Moog sintetizadorea, baina gero kantak lantzen hasi ginenean, erabaki genuen nik bakarrik abestu behar nuela, eta Xalbak gitarra hartu zuen, eta Estik Moog eta sintetizadoreak joko zitula. Orduan talde formazio honek baldintzatu du pixkat diskoan gero entzungo zena, ez? Bateria organikorik ez dago, baju elektrikorik ere ez dago, baizik eta dago gitarra elektrikoa, sintetizadoreak eta bas elektroniko batzuk. Bai, hori da.
Base elektronikoak lantzeko Joseba egon zan gurekin, Joseba Salbide. Bere etxera jo nintzen egun batzuk eta diskorako prestatu genitun, eta horiek dira ere zuzenekoan eskaintzen ditugun soinuak. Eta hortik aurrera lantzen jarraitu ditugun abestiak, soinu elektronikoekin egitea erabaki dugu, eta hori izan nahi genuna. Ez genuen bateria organiko bat nahi, soinu industrial edo kutre horiek nahi genituen sartu, eta hortxe daude, eta ni oso pozik nago Josebak egin duen lanarekin, eta gero diskoaren grabazioan ere nola gelditu diran, pozik gaude. Tengo un huésped que dice todo lo que vale, todo lo que siente, que me da naturaleza, me da su vientre. Zenbat dakar y tengo un huésped que se aloja y no se va. Ay, qué típico, pero no sé qué me da, cómo me tiene. Zenbat dakar. Oso disko biluzia iruditu zait, gitarra dago kantu guztietan, sintetizadoreak ere, baseak ere presentzia dute, baina ez dago gehiegi gauz bakoitzetik, ez? Nahiko lehun entzuten den diskoa da, hutsune asko badaude ere, tempoak mantentzeko, eta ez dago oso kargatua, ez? Bai, egia esan, grabaketan eta inautekin ere landu genuna, gure ideia zen garena azaltzea. Ez genuen apaindutako disko bat grabatu nahi, eta geroz askok esan didate, zuzenean berdin entzuten da. Eta karo, ez da base elektronikoak direlako dana, ze hori da tunpa, eta soinutxo horiek, ez? Gure helburua zelako garena diskoan ere horrela izatea. Ongi. Eta hotsa bai dagoela pixkat beste guztiaren gainetik, ez? Letrak garrantzia duen horretan, abesteko era ere somatzen da pixkat beste instrumentoen gainetik dagoela, ez? Bai, da hotsa eta perkusioak nolabait lehenengo planoan daude, eta gero gitarra eta sintetizadoreak, eta gero efektu eta txapak eta gauza horiek hirugarren plano baten geldituko ziren. Baina estudioan inautekin adibidez bai jokatu duzutela pixkat, ahotsetan sartzen efektuak eta bestelako gauzak, ez? Ahots batzuk sonatzen dute igual reverb batekin edo badira gauzak horrez. Bai, gainera berak reverb gehiago sartu zuen lehenengo nahasketan, eta naturalena sonatzea nahi genuen. Baina bai, eta bigarren ahots batzuk, eta doblaje batzuk, hori badago. Puntxo hori ematen dio, eta gainera guk aukeratu genuenean esan genuen, beintzazu zure artean nola dan, eta horrela erakutsi, eta horrela gintzen. Lehen aipatu dugu kantuak hitzetatik abiatzen zirela. Kasu honetan, irakurri dut nonbait, poesia musikatua bezala izendatu duzula zure musika o zure jarduera, ez? Guk horrela definitzen dugu, momentu oso pertsonaletan eta intimitate oso sakonetik ateratako hitzak direlako, azken finean maitasuna abestiak bezala katalogatzen ditugu, eta gero ere galdera badator, zer da maitasuna, eta nola tratatzen ditugu maitasuna abestiak, eta zertaz hitz egiten dute maitasuna abestiek. Guretzako nahiz eta pop elektroniko eta kantu askotan iluna izateaz gain, maitasuna abestia dira, eta norbere tokia topatzearen inguruan hitz horiek aurkitu ditzazkegu.
eta poemak dira. Poemak dira, bere estrukturarekin eta libre jaiotakoak. Maitasuna o amodioa aipatu duzu, bakardadea ere presente dago diskoan, zaintza ere presente dago diskoan, eta aipatu bezala hitzak indartsuak. Bai, indartsuak eta sakonak. Udazkena da hitzak erortzen utzi. Udazkenean bakarrik izango balitz. Nere barnean toki batzuk daude utzi, ta hortik erortzen dira. Udazkena da hitzak erortzen utzi. Udazkenean bakarrik izango balitz. Nere barnean toki batzuk daude utxik, ta hortik erortzen dira. Hitzak Disko hau sortzen da, batez ere, bultzada behintzat ematen dizu, Kutxaren beka batetik sortutako harremanaz, o behintzat elkarlan horrekin Kutxarekin, ez? Bultzada polita, disko hau ateralizateko, eta era berean hasi berriak diren egitasmoei behintzat horrelako ekimenak, eta geritzengo dugun gaztea bezalako txapelketek ere, bultzada bat ematen dute behintzat visualizatzeko badatorrela jendea, ez? Bai, Kutxakoa polita izan zen, egia esan aurkeztu ginenean, pentsatzen genuen, lokal bat uzten digute, ensaiatzeko, eta formakuntza batzuk ere eskaintzen dituzte, eta diru laguntza txiki bat ere ematen dute diskoa grabatzeko. Grabatzea ez da gratis. Etxean egin daiteke, eta niri etxean egindako lanak asko gustatzen zaizkit, eta do it yourself hori asko gustatzen zait. Kontzertu batzuk ere egin genitun, areto antzokietan eta hori ere ez dela erresa Jaioberriko talde batentzat ez, antzokietan kontzertuak ematea. Eta zure musika bidean beste urrats bat, gaztea txapelketan, saritu izatea ez, hori ere beste aurrera pauso bat ez? Bai, hori sorpresa handia izan zen. Aurkeztu ginenean ez genuen aspirazioa handirik, eta geroan, sinisten hastentzea zure proiektuak zerbait daukala, eta hortxe daukagu dirusari bat. Kontzertuak aipatu duzu, egoera honetan, normala izango zen diskoak kalean eukita, jotzen egotea etengabean, egoerak ere ez du errasten hori, baina zuen helburua alde heinean zuzenekoak eskaintzea da, ez? Bai, gu jona dugu, kontzertuak jona ditugu, eta egoera ez da hoberena inorrentzat, ez musikarientzat eta ez antolatzen daudenentzat, ez da teknikarientzat ere. Orduan gure formatua nahiz eta volumena izan eta kaina pixkat eduki, eserita entzuteko erosoa dela. Hitzak entzuten baldin badituzu eta arreta hortan ipintzen baldin baduzu, hobeto ulertzen da gure musika nire ustez, hasi que hementxe gaude. Raquel, amaitzeko ezinbesteko galdera hori, animaliek erantzungo balute, zer esango lukete? Hori dela gure altxorra. Diskoko abestien tituloak irakurtzen baldin badituzu, poema bat sortzen da, ni eta nire animalien arteko elkarrizketa bat izango litzateke, eta azken finean maitasuna altxorra dela erakusten didate egunero. Osondo, animaliak utziko ditu lasai bere parajean, eta bere pelaburrean zuzenean ikusteko aukera dugun, Rage eta bere banda eta disko hau, eta bitartean segiola eta horrela beti. Eskerrik asko. Zuri.